dugu zeintzuk diren islapen eta transmisio koefizienteak potentzia langaren kasuan, honen altuera V0 dugu, eta energia kasu honetan V0 baino txikioa dugu. Orduan, aztertu dugu ja, zeintzuk diren, tarte bakoitzean daukagun uin funtzioen adierazpenak, eskerreko aldean daukagu bi esponentzial irudikariak, gero erdialdean daukagu esponentzial errealak, eta berriro eskubialdean esponentzial irudikaria. Naiz eta honen uin funtzio irudikari guztia irudikaria izan, interesante izan daiteke horren irudi esati errealaren irudi kualitatibo bat izatea. Zer esanik ez, segun eta zeintzu diren energia eta V0 balioa irudia aldatu egin daiteke, baina hau izan daiteke horren uin funtzioaren irudi adierazgarria. Berriro, lehenengo bakarrik zati errealarena. Orduan eskerraldean daukagu funtzio ostilakorra, hemen langaren ertzera heltzerakoan konkabitatea aldatu egin behar da, hau da, ganbila eta aurra izatera pasatzen da, esponentziaki txikiagotzen da, bere amplitudea, eta berriro, langaren ertzera heltzerakoan, orduan hemen derrigorrezkoa da, ze energia eta V kasu honetan aldatzen dute, eta justu langa honetan, balio puntu honetan aldatzen du energia eta V-en arteko diferentziaen ikurra, eta hoixe dela eta orduan puntu honetan berriro konkabitatea aldatu behar da, eta funtzio eskubiko aldean berriro ostilakorra dugu. Aipagarria dugu, bi hauen uin luzera bietan derrigorrez berdina izan behar dugu, ze bietan daukagun K zenbakia berdina dugulako. Beraz, hau izan daiteke honen irudia. Aipagarria dugu, eta gero ikusiko dugun bezala, naiz eta klasikoki debekatuta egon, zonalde honetan egon, beraz ezinezko izango litzateke eskubiko aldera joatea kuantikoki ez. Kuantikoki badago dentsitate probabilitate bat, langaren barruan egoteko, eta gero beste aldean pasatzeko ere. Orduan, gure helburua bada islapen eta transmisio koefizienteak aztertzea, hori egiten dugu korronte dentsitatearen bitartez. Orduan, interesantea dugu aztertzea nolakoa izango den hori. Hori oso simplea dugu, baldin eta hau bada tarte bakoitzean, segun eta zein den tarte bakoitzean dugun uin funtzioa, aztertuko dugu tarte bakoitza horri dagokion korronte dentsitatea. Orduan, horretarako jakin behar duguna da uin lauak ditugunean dagokion korronte dentsitatea, eta hori zuzenean egin dezakegu, da haren modularen karratua, bider h barra k bat zati m, beraz, horri dagokion komien artean nolabait esateko, ez, abiadura, minus bere modularen karratua h barra k bat zati m. Hori izango litzateke bat zonaldean. Bi zonaldean, hau erreala denez, 0. Eta hirugarren zonaldean, hau errealak dinot, funtzioak errealak izanik, 0 dugu. Eta hirugarren zonaldean daukaguna da, berriro uin lau izan da ere modularen karratua bider h barra k bat zati m. Beraz, hauek ditugu nolabait korronte dentsitateak, J-ren adierazpenak tarte bakoitzean. Orduan gure helburua zein da, islapen eta transmisio koefizienteak. Horretarako, jakin behar dugu R gehi bat dala. Orduan gure helburua bakarrik izango da, hasiko gara T aztertzen. T aztertuko dugu eta T aztertzen badugu ja R terekin dago lotuta. Orduan gure helburua izango da T aztertzea, ze hori nolabait interesatzen zaigula. Interesatzen zaigulako da zenbat pasatzen den beste aldera hori baidalako klasikoki ezinezkoa. Orduan, horretarako, T-ren adierazpena oso simplea dugu, da pasatzen den fluxoen ekarpena hau zati eraso egiten duen fluxoen ekarpena. Hemen eraso egiten duen fluxoen ekarpena hauxe dugu. Hau negatiboa da justu islatu egiten den fluxoen ekarpena dugulako. Orduan, hori izango litzateke, eren modularen karratua,
Karo, bietan abiadura berdina denez, orduan simplifikatzen zaigu, eta hauze da dukagu. Orduan, transmisio koefizienteen adierazpena hauze dugu. Orain zer egin behar duguna? Da, aurreko atalean ateratako koefizienteen adierazpenak jarri, eta horrela aterako dugu zein den teren adierazpena. Orduan, berreskuratzen dugu, eta lortutako teren adierazpena, eren modura enkarratua, zati haren modura enkarratua, izatez ebera haren funtzioan atera genuen, orduan oso erraza dugu. Da, lau, kabat karratu, kabi karratu, zati, lau, kabat karratu, kabi karratu, kosinu hiperboliko karratu, kabi a, gehi, kabat karratu, ken, kabi karratu, sinu hiperboliko, kabi. Bueno, orduan, hemen, utzi dezakegu hause, baina agian interesantea dugu dana eren funtzioan jartzea. Orduan, hori ordezkapena oso simplea dugu, bai? Egin behar duguna da K baten ordez, jarri K energien adierazpena, K bat da erro bm zati h barra, K bi dugu erro bm v0 kene zati h barra, jartzen badu ditugu hoiek, eta zuzenean ikus dezakegu nola honen adierazpena energien eta v0en funtzioan agian adierazgarria izan daitekelako, ez? Ondorengo adierazpena izango dugulako. Baita erabiltzen dugu sinu hiperboliko eta barkatu hemen dugu sinu hiperbolikoa, Hementxe kosinu hiperbolikoa dugun bezala, sinu hiperbolikoa. Sinu hiperbolikoa eta kosinu hiperbolikoa arteko erlazioak erabilita hause lortzen dugu. Gehi v0 karratu, sinu karratu hiperboliko, sinu hiperboliko karratu, hementxe jarriko dugu kabidana, ez? Da, bm, v0, gene, zati h barra, hori da, kabi, bidera. Hori da daukagun adierazpena. Beraz, badaukagu. Horretarako importante da, zuek gogoratu dezagun sinu hiperboliko hori, sinu hiperboliko x, eber x minus, eber minus x, zati bidugula. Bakarrik gogoratzeko. Hau da daukagun adierazpena. Agian, beraz, jazta, amaitu dugu. Horrekin ja badaukagu. Agian hause hobeto nolabait ikusteko, edo honek duen adierazpena hobeto ikusteko, aztertuko dugu kasu arrunta bat, non kabi bider A bat baino handiago dugun. Orduan, ari bagara kasu horretan, kabi bider A bat baino handiago badugu, orduan, zer da hementxe dugura? Bat baino handiago badugu, orduan, bi esponentzial hauetatik bakarrik izango dugu esponentzial hause. Eta, berredura bat baino handiago badugu, orduan hementik ateratzen den ekarpena hau baino handiagoa izango dugu. Bai? Eta orduan, geratzen zaigun transmisio koefizientea, pixka bat errazago dugu. Kasu honetan, errazago dugu, eta batez ere gero hortik ondorioak ateratzeko, eta horrekin pixka bat jolasteko. 16 v0 minus e, beraz, kasu honetan ari gara, hori da, aztertzen ari garen kasua, geratzen zaigun transmisio koefizientea eta koefiziente bat, v0 eta eren funtzioan, eta gero daukagu eber minus bi kabi a. Zuzenean emeti datorrena. Zuzenean emeti da gauza da, eberrekiz hori gora pasatzerakoan negatibo bezala pasatzen da. Hau da geratzen zaigun, adierazpena baldin eta kabi bidera handia denean. Orduan, zein da hementxe daukagun adierazpena? Da, nola ikusten dugu nola, transmisio koefizientea, lehenengo eta bain, ez dala 0, interesantea. Eta hori bai, esponentzialki txikiagotzen da bai a eta kabirekin. Karo, orduan, zenbat eta handiago izan,
ekarpena, transmisio koefizientea, hau da, langa pasatzeko probabilitatea. Azken finean, transmisio koefizientea hori bera da partikula bat duen probabilitatea bestaldera joateko. Orduan, zenbat eta handiago izan txikiagoa, karo, logiko. Zenbat eta K2 handiago izan txikiagoa. Horrek esan nahi du, V0 eta eren arteko diferentzia, printzipio txikiagoa dala. Beste arrazoi bat, masa zenbat eta handiago izan ere txikiagoa dugu. Bueno, eta ez pentsa, adibidez, hartzen badugu, ez pentsa ekarpen hause oso txikia izan daiteke. Eta horretarako, nire ustez, interesgarra izan daiteke, hartzea alako adibide konkretu bat, ez? Hau da, demagun esate baterako, adibidetxo bat, egingo dugu. Hau da, adibidetxoa esan nahi du, zenbakia jarriko ditugu. Ikusteko zenbat ateratzen den transmisio koefiziente hori, zebestera hemen txagertzen diren, igual, adierazpen, koefiziente horien gatik, bastakigu, ze magnitu ordenekoa izan daiteken balio hause. Hartuko dugu adibide bat. Elektroaren kasua, gaude elektroi bat. Demagun, elektroaren energia dela, hartuko dugu energia tipiko bat. Bat elektroi volt. Gure langaren amplitudea, 2 elektroi volt. Bueno, beraz, honekin badaukagu magnitude osoak, edo parametroen balio guztiak, hementxe ordezkatzeko, eta hori egiten badugu, eta, hementxe ateratzen den parametroak dira, errealitatean egon daitezken baliokideak, sistema real batean, material batean egon daitezken posibilitate batzuk, ez dira ezinezkoa direna, ez pentsatu horrelakori, ez da horrelakori. Ateratzen den transmisio koefizientea da gutxi gora bera, da 0,78. Hau da, duen probabilitatea langa zeharkatzeko da 178. Oso handia. Aldiz, egiten badugu gauza bera, baina orain protoiarekin. Protoia duen masa, gogoratu dela, ia 1.800, 1.800 aldiz elektroiarena. Eta parametro besteak berdinak izan da. Kasu honetan, hau da elektroien, kasu honetan daukagun protoiaren transmisio koefizientea, da gutxi gora bera, 10⁻⁻⁰. Itzela, masak duen eragina, berreduran bertan doalako, horren, eta esponentzial baten berreduran doanez, horrek duen eragina, horrek txikitzen da, oso harin, bai masaren faktorea ere oso handia dalako. Orduan, efektuak oso handiak izatea espero dugu, nola ez, partikulak oso harinak direnean, elektroien kasurako batez ere. Horrelakoak espero dugu, beste aldera zeharkatzarena handia izatea. Eta beste aldera zeharkatzarena, badakizu ze izena duen, ziurazki jakingo duzue, honi deitzen zaio, hau da, langa bat zeharkatzeari, deitzen zaio tunel efektua. Oso importantea dana fizikan. Hainbat fenomeno aztertzeko, ulertzeko behar dugun fenomeno. Erabat kuantikoa dana. Eta ez bakarrik fenomeno diferenteak ulertzeko, baizik eta beste ataltxo batean ikusiko dugun bezala. Efektu hause erabiltzen da tresneri zehatz batzuk, mikroskopio zehatz batzuk ateratzeko. Bueno, amaitzeko, interesante izan daiteke, transmisio koefizientearen iruditxo bat planteatzea, hau da, nola aldatzen den, hau, energiaren funtzioan, jartzen badugu hemen energia, jartzen badugu hemen transmisio koefizientea, lehenengo eta behin balio maksimoa batekoa izan behar du, gero hementxe dugu V0a hementxe badago, daukagun adierazpen hause bakarrik baliagarria da, energia V0 baino txikiagoa denekoan, eta positiboa, zer esanik ez, beraz tarte honetan,
energia 0 bada, orduan 0 dugu, hemetik hasiko ginateken, eta gero, energia V0-ren berdina denean, orduan daukagu hementxe indeterminazio bat, ze bai zenbakitzailea eta zatitzailea 0 dugu. Orduan hori aztertu behar da. Eta aztertzen baduzue, orduan ateratzen zaizue, balio bat, ez da 0, ez da bat, balio bat. Balio batetik hasita, egin dezakezue, batez ere horretarako egin behar duzuena da sinu hiperbolikoaren garapena egin, eta horrek ematen dizuen ekarpena. Orduan, balio horretik hasita, gero esponentzialki txikiagotzen da energiarekin, beraz, egin dezakegu, batez ere eragin handia esponentzial dago. Holako gauza bat egin dezakegu, holako baten irudia izan dezakegu, bai? Beraz, hau da kualitatiboki nola aldatuko litzateken transmisio koefizientea eren funtzioan. Oraindik geratzen zaigu tunel efektorekin lotutako mikroskopio horren ezaugarriak aztertzea.